San Miguel Ligan, denok egiten dugu arra. Parte hartu eta eskuratu VIP sarrerak. San Miguel Ligan, denok egiten dugu arra. Parte hartu eta eskuratu VIP sarrerak. Eguerdion Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, Galiziatik gaurko honetan atzerapenez eta barkamena eskatuz hasi behar dugu emanaldia, baina hementxe ditugu jaun Andreok gueuko banderako protagonistak lehen txandan lanean. Lehen txanda honetan, hirugarren ziaboga berehala egingo dute Portugalete estropadaren buruan, astillero pare-parean, San Pedro 6 segundora, eta Pedreña 23 segunduko atzerapenarekin. 12 hasteko zen estropada, baina balitzekin gora berak izan dira, eta gainera hemen Galiziako telebistako kideek satelite bide seinalea Euskal Herrira bidaltzeko ere arazoak izan dituzte, eta pazientzi galantarekin saiatu gara hemen laguntzen, eta zorionez zuzenean gara eta hori da garrantzitsua. Eta Astillero eta Portugaleteren arteko lehia ikusgarria gertatzen ari da, eta hortxe ditugu lanean, hirugarren ziabogan jaun Andreok, eta San Pedro urrutixiago ere ibili da, orain 4 segunduko atzerapenarekin, eta azken tokian Pedreñak oraintxe hasiko du maniobra, 24 segunduko atzerapenarekin dira, Kantabriarrak gaur ere haize pixka bat badugu, 13-14 kilometroko abiadura izan du, eta orain pixka bat behetik, 8-10, eta hori albistea da, gaurko honetan iparreki aldetik jotzen ari da, haize aldakorra, hemen askotan itxasadarrean gertatzen den bezala, eta horrela doa lehenengo txanda, Portugalete favorito bezala hartu behar genuen txanda honetan, baina lanak ditu burua hartzeko, eta Astillero burrukalari bat ikusten ari gara. Ea nolako azterketa egiten digun gure adituak Ibon Gaztañazpik orain arte gertatu den guztiari buruz, uretan gertatu den guztiari buruz, lehorrean gauza asko gertatu dira eta. Zer moduz, Ibon, eguerdion? Eguerdion, Mikel. Zer kontatuko diegu ikuslei, ikusi ez duten guzti horretaz, hau da lehen 3 luzeoiei buruz? Astillero eta Portugaleten artean borroka ikusgarria ikusten ari garela. Portugaletek esan dezagun atzo badakigu zer gaizki ibili zen, baino atzo ez genekien orduan Xavier Rodríguez, atzo patro ibili zen mutilak, estropada hasi aurretik, segundu batzu lehentxeago, estrapo zein eta zaietx bat, puskatu ez, baino pitzatu egin zuen, eta gauari etxean eman du, eta horregatik ikusi genuen. Aulki batean eserita. Hori, horregatik ikusi. Etzela gauza etzanda egoteko izan. Hori, horregatik ikusi genuen atzo Portugalete ibili zen moduan, gaur Astillerorekin borrokan, eta aipatu, San Pedro lehenbiziko luzean galdu dituela 4 segundu, eta orain, gainerako 12-13 minutuan, hortxe dabilela, eta bigarren luzean ere oso ondo etorri dela. Beraz orain, hiru treneroek, orain txe, azkeneko txampa, esprina prestatzen, olimpiarrerako 8koak eta bezala. Eta ontzi bateko tartean 3, Pedreña urrutiago, 31 segunduko atzerapenarekin, eta esan beharko dugu baita ere, entenatzaileek aldaketak eta egitea erabaki dutela, eta Portugaleten, patroia noski, min hartu zuelako Rodríguezek atzo, eta gaur Garma, 3 aldaketa, baita ere San Pedro, beste 3, eta atzo min hartutako Arrieta, gaur barruan da, eta hori ere albiste posgarria da, atzo kolpe bat izan zuen, eta azkenean minez, etzen gauza izan parte hartzeko, baina gaur bai, eta posten gara. Eta aldaketak esan bezala, Pedreñak pare bat baita ere, eta Astillerok 3 eta mutilen arteko tantza, baina Astillero oso demoraldi hasiera orekatu egiten ari da, eta gaur ere lanak emateko pronto, Portugaleterekin burrukan, hori bai, San Pedro hurbiltzen, bigarren luzea txukun egin dute, San Pedrotarrek, eta orain ere ematen du aurrera egiteko asmotan direla. Hori da, kontuan hartu behar dugu, 11 eta 10 inguruan izan da itxas gora, eta marea bera egin bezala, badirudi, onuntz etortzeko piluzoietan San Pedrok errekuperatu egin duela. Eta bestetik, esan dezagun Miguel, atzo bezala, gaur ere ontziek bere kaletik sartu beharko dutela, estropada eremua dagoen bezala dagoelako. Luzea, 12 metro luzeago, eta guztira, 4 luzetan, 48 metro gehiago ingo dituzte, eta gainera, aurrez, beste txanda bat edo beste bandera bat jokatu da, Galiziako ligari zegokiona, bigarren mailakoa, eta Koruxo nagusitu da, etxeko bueuko traineruaren aurretik. Eta hor balizekin gora bera batzuk bai, gero, atzerapenaren alde hona izan da, balizak behar bezala kokatzeko aukera izan dutela, San Migueligako arduradunek, eta
horrelaxe doa eta ligako agintariei ere eta epaileei eskerrak eman behar hemendik, lehiaketa batzordeko guztiei, atzerapen hori haientzat mesedegarri izan delako eta baita ere telebistaz zuei emanaldia osotasunean ez, baina gutxienez lehen txanda honen amaiera eta ondorengo bi txandak eskaintzeko moduan garelako. Eta 2 segundutan dira, Ibon, Astillero, Portugalete eta San Pedro, Pedreña Urruti, azken txampan erabakiko da. Begira, oraintxe segundu berean Portugalete eta San Pedro eta marka izango litzake, Portugaletek estropada guzti egin du San Pedroen aurretik, eta oraintxe denak sarritzen, berroi palatik gora, mendetatzea. Jaun Andreok, hemen txedira nik neure begiekin ikusita esango nuke San Pedro 2 tosta atzerago datorrela. Astillero, eusten eta gogor erasoan orain Garmaren agindutara jarrilera. Astillerok eutxiko dio, Astillero, bai, orain Portugalete eta 3. San Pedro. Lan handi egin dute San Pedro tarrek, baina azkenean zerbait falta izan dute. Astilleroko 20-41, Portugaleteko 20-42, San Pedroko 20-44, behin-behineko datuak dira, gero bideo finixarekin aztertu beharrekoak, eta hemen datosatzetik Pedreñakoak, eta zagit, azken txampa izanik zerbait falta da ontzi horretan, Gaztañazpi jauna? Bai, estropada osoan, 34 paladan dabiltza estropada osoan, eta gaur behintzat estropada gora berari gabe bukatu dute. Zorioneko, beren treneiru berri horrekin. 21 minutu eta 14 segundu, hause Pedreñakoen denbora, Astillerok markatu du beraz erreferentzia, 20-41, Portu euneneko batzutara, borobildu ingo dugu, eta 20-42, San Pedroko 20-44, eta Pedreñak 21-14, hor dira arraunlariak, estropada gogoronen ostean, eta iragarkientza tartetxo bat egingo dugu, eta berehala, bigarren txanda lehen kanetik San Juan arituko da, bigarrenetik Cabo da Cruz, 3. Zierbena, 4. Tiran gogoratu, Ohorezko txandan gero, Urdaibai izango dela lehen kaletik, atzo garaipen handia lortu eta gero, hemen Pontevedrako itxasadarrean, San Xenxo, Nauta San Xenxo bandera irabazi zuten, eta Urdaibai lehen kaletik esan bezala, Orillo bigarrenetik, Orillo liderra dugu, San Miguel Ligan, 3. Kaiku, 4. Hondarribia. Orain, Merkatal aholkuak. Baleados. San Pedro, hortxe, lehenbiziko luz. Zerbait falta. Ena ofilatzen zegoen, nazioarte mailan nahi duke batean. Bale. Guk, etxeite jau, tremaile, teknikoak etxeite. Los tiempos, Astillero 20-41-72, Portugalete 20-42-52, San Pedro 20-44-64 y Pedreña 21-14-92. Estos son los tiempos oficiales de las 4 embarcaciones de la primera tanda. Cuando ya se está colocando para la salida las 4 de la segunda, en la calle 1 San Juan, en la calle 2 Cabo de Cruz, en la calle 3 Zierbana y en la calle 4 Sociedad Deportiva Tirán Pereira. Zema falta da Bilbo? Estamos xa coa segunda quenda, aí teñen tanto na Sociedade Deportiva Tirán e a traiñeira de Marte. Vale, arki. Estamos xa coa segunda quenda na que van a estar as dúas traiñeiras galegas. Aí teñen a Mardo contra a Sociedade Deportiva Tirán, patronada por David Álvarez, e tamén veremos Ondo guazte. Urrutira kondek, naita. Berrere bai,
Agur bero bat berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi zuzenean gara, bueuko bandera jokoan, eta jaun Andreok bada bai interesa hemen puntu garrantzitsua dira jokoan, eta erreferentzia astillero markatu du, 20-41, 72 astillero garaile izan da lehenengo txandan, Portugaleteri, zenbaki zehatza, 80 sartu dizkio, bideo finisa aztertu eta gero datu hori eman dute epaimaitik, San Pedrori 2 segundu, ia 3, eta Pedreñari 30, baina orain beste maila bateko txanda ikus dezakegu, eta hemen oso burruka interesgarria eskainiko digute. Alde batetik Galiziako 2 ontzia direlako, Cabo eta Tiran, zelkapenean Tiran 4. da, eta Cabo da Cruz 7. Hori izango da baita ere Pasai de Onibaneko trainerua, San Juan darrak lehen kaletik, eta Zierbena 3. eta Zierbenak oso estropada itxuro oso egin zuen polita, eta esan daiteke zelkapenean igo berriak dira, baina ur lasaietan kokatu direla, eta hori beraientzat oso albiste posgarria eta lasaigarria da, Ibon. Hori da, eta itxura oso ona eman ez atozate baterako, Urdeibairi, nola baita eutxe egin zion bigarren estropada erdian, eta Zierbenak urte osoan eman ditu, Obako, oso izpi eta oso seinale onak eman ditu. Eta atzo, baita San Juanek ere, San Juanen bigarren luzea atzokoa, gogoan garria izan zen nola etorri zen poparean trenerua, bikaina. Hola bezala garri zuten trenerua, gaur aldaketa asko egin ditu San Juanek, eta gero bestetik Galiziarrak aipatu dituzu, ia urte osoan Cabo Tiranen aurretik ibili da, baina San Miguel ligazi, eta 2 estropadetan Tiran Caboren aurretik. Ea gaur, ea zer gertatzen den gaurko honetan, epaimaitik dena aztertzen ari dira, oraindik bandera txuriaz dute altxatu, baina ontziak txukun xamar kokatu dira, gora beratxoren bat agian Caboko bere estatxarekin, Alfonso Díaz patroiak, baina badirudi egoki xamar direla, Erne. Horro mai dira, Tiran aurrerago, akaso. Hala ere, oraindik epaimaiak ez du irtera emateko asmorik, irtera agindua, noski gero uretako epaileak emango du, eta momentuz gora bera txikiren bat antzematen dute epaimaitik. Orantxe hasi dira, azken agindu horiek ematen. Begira San Juan darrak, estriborrak batian treneroari hautxiz. Ze ondo, Bandera txuria gora, Erne beraz jaun Andreok, uretako epailearen esku, bandera gorria bera bai! Hasi da, jaun Andreok, bigarren txanda, gogoratu lehen kaletik San Juan, bigarrenetik Cabo da Cruz, 3. Zierbena eta 4. Tiran, Zierbena eta San Juan branka aurretik sartuta, GPS-ak datu hori markatzen du, Galiziaren irtera pikin bat moteltxeago. 20. segundua ere betxe da, balekoa da irtera, ikusten duzu haizeari buruzko datoa, iparraldetik orain jotzen, 11 kilometroko abiadura, lehen gora beratxoa izan da, 7-8tik 13-15 ibili da, lehenengo txandan, horrela sedoaz gauzak, eta Zierbena eta San Juan estropadaren burua, baina lau traineruak segundu bakar batean ditugu, beraz horreka handia dago. Hori da, orain minutu inguruan zabaltzen hasiko dira, orain San Juan darra begira, 39 palan, minutu terdirako arraunketa zabaltzen hasiko dira, eta bigarren minuturako orduan hasiko dute, beraien arraunketan, 36, palan. Bueno, aurkezpenekin hasiko gara orain, txanda honetan, Joseba Fernandezek aldaketa desente egin ditu, eta Ormazabal patroilanetan, bera izango da gainera, demoraldian zehar arituko dena, hain zuzen patroi nagusiaren ardura, berarentza dela demoraldi honetan, eta aldaketak eta dantza handia 6 bat aldaketa bai, eta hori desiente da. Hori da, 6 aldaketa, Mikel, 6 mutil sartu ditu, eta ipagarriena, akazu eta honekin indana esana dago, 2 mutilek bakarrik errepikatzen dutela, tosta atzoko treniruarekin alderatuta. Ibai Ziziaga aurreko tostan, eta Endika Lopezek 5. tostan. Gainerako mutil guztiak, sartu direnak eta aldatu direnak kontuan hartuta, tostaz kanpo edo beste toki batean ari dira gaur arraunean. Diferentziak oso txikiak, baina Zierbenak pixkat behera egin du. Eta bien bitartean Cabokoen aurkezpena, eta hemen ere aldaketak bai, 4. Hori da, 4 aldaketa egin ditu, baina 4 aldaketa egin ditu 5. eta 6. tostan. Treneruko atzeko 4 tostak mantendu egin ditu
Gustavo, eta beraz eutsi egin dio treneruaren ezurdurari, nola baita esateko. Eta Zierbena hemen, Zierbenari buruzko datuak, orantxe Ibonek zehaztuko dizkigu, eta gaur txirrindulari hoia, Eladio Sánchez, kanpoan da. Hori da, Eladio Sánchez kanpoan, txirrindulari hoi eta profesional aritutakoa, eta bueno, busan hankeko lanetan jarri du estriborrean, eta Sierra Alonso sartu du estriborrean bostean, eta gero bestetik, horrean hirugarren tostan, gerriankekoan, Zorin Dragan sartu du, eta espaldan Jose Ignacio Rodríguez. Hortxe dira beraz San Juan darrak aurretik, Ormazabalen agindutara, esan dizuet aurten Endika Perez, ontzi txikitan aritu da, baina dirudienez urtea lasaiago pasa nahi duela, edo olako ardura handioiek demoraldi osoan hartu gabe, eta Ormazabal veterano, baina ongi ari den patroia, egia esan ongi ikasitakoa, ez da azten itxura. Atzo trenerua ekarri zuen bezala ekartzeko, kuadrilla bai, behar da noski, baina patrontza ere bai, eta horrek esan nahi du, hor patroia badagoela. Hor doanerako zerbait egingo du, zerbait erakutsia izango da. Eta buruan, San Juan darrak, Tirani 3, Zierbenari 5, Cabo de Cruz 6, eta bi estropada dira hemen, alde batetik Laurak kronoa hobetu nahian, bestetik Galiziaren artean ohore hori nolabait jokoan da, ez dago zalantzari. Hori da, lehen aipatu dugun moduan. Denboraldi aurrean, Cabo hobetu ibili da Tiran baina lehenbiziko bi estropadetan Tiranek aurre hartu dio, eta Tiran aurten ere, badakigu, mutile asko falta dituela, eta Susorekin hitz egiten, ordezkariarekin, entrenatzailearekin, patroiarekin, neharra eskuadrilarik ez dutela, eta bar, baina hortxe oso ondo kokatua daude, laugarren lekuan zailkapen nagusian, eta liga honen berri ondo dakite. Eta bestetik, Mikel, lehenbiziko txanda ikusita, aipatu nahi nuke oso deigarri egin zaitela, San Pedroren estropa aruntzakoan asko galdu dutela, eta bigarren eta laugarren luzean asko errekuperatu dute. Hori, bigarren txanda honi eta horrezko txandari begira oso kontuan hartu beharko da, kaleen arteko diferentzia hori. 150 metro balizara iristeko, San Juanen 4 segundu Tirani, Zierbena 5, Cabo 7, Tirani buruz datuak ematen ari ginen 6 aldaketa izan ditu, eta horietatik aipagarria Meirara joandako gizonak, gizon garrantzitsuak, eta haiek txapelati fitxatutakoak, hauek noski oso ongi mugitzen dira hemen Galizialdean, eta Cabo arrobiko ontzia peto-petoa da, eta momentuz Cabo sufritzen ari da lehen luze honetan, Ibon. Bai, 8 segundo galdua San Juanekin, eta San Juanek lehenbiziko luzea, kategorikoa, ia treneru beteko aldea, buelta ere balekoa, eta orain haizea du alde dutela. 5-0-5. Horen ondo arrankatu San Juan darren. 2 segundu, Tiranek Zierbena 5, Cabo 7, beraz bi trainerutako tartea dago rontzien artean, eta orain, maniobra ostean, Tiran hurbildu eginda. San Juan eta Tiranen artean segundu bakarra, Zierbena traineru batera, 3 segundura, eta Cabo 6. Ea ba, lehen lutzea egin dute, baina oraindik hemen lan ikaragarria falta da, eta Cabo ere, atzo ongi bukatzen ikusi genuen, Betiranik egin izan dute hori. Oso ondo. Zierbenak ere estropadaren bigarren zatia oso ona, azken bi lutzeak, beraz, hau oraindik hasi besterik ez da egin. Begira, Tiranek buelta eman, eta segituan, 2 segundu jandizkio San Juani. Atzo ez genuen aipatu, eta San Juan darren inguruan esan, atzo badakigu ze baldintzak egon ziren arraunerako, uruetara atera horretik, Joseba eta Mutilak eta arraunen topeak eta aldatzen ari zirela, beraiei bakarrik ikusi nien, eta nik uste dut hor ere asmatuak izango zirela atzokoan. Hori da entrenatzaileak egin behar duena. Hori da. Beti, erne planifikatutakoa bai, goizean ikusi duzuna ere bai, baina gero itxasoaren egoera, baldintzak, haizea, naturak zen markatzen duen korrontea, hori aldatu egiten da eta gerria izan behar da, eta burua hori une oro hausnartzeko eta erabakiak hartzeko. Hori da, askotan esaten dugu, itxasoa sartu da edo haizea sartu da. Horren ondorioetako bat, eta gutxitan hitz egiten duguna da, entrenatzaileak prestatzen duela materiala, trenerua, arraunak, topeak, neurriak, giro jakin batekin, baldintza jakin batzuekin jokatzeko, eta derrepentean supituki aldatu eguraldiak, eta
orduan materiala gogortu egiten da eta ez du balio. Eta hor, gerria, burua eta denbora behar da lan hori ekartzen. Oso luze orekatua doa hau. Hain zuzen maniobra garaian ikusi duguna, orain ezin aldatu. Berriro San Juanek bigarren segundare irabazi du tiranen aurretik, baina 5 segundotan dira denak, kabo ere estutu nahian eta ikusgarria izan daiteke txanda hau. Eta Zierbenare gerrarako, hortxe 4 segunduan denbora askoan. Sailkapenean, ontzi hauen artean tiran laugarrena da, 16 puntu ditu. San Juanek 12, Zierbenak 10 eta Kabok 9. Beraz, tiranek liga hasiera ona dotorea txukuna. Eta Kabo, Miguel, 8 segundo eta ibili da, Atzetik, eta traineru bat handio estropada buruari. Kabo igo berria da, baina oso ongi ezagutzen dute arraunlari hauek San Miguel Liga. Arraunlariek bai eta klubak ere bai. Hauek badakite 2003tik 2008ra parte hartu zuten San Miguel Ligan. Eta bandera bat irabazi ere bai 2004 urtean Hondarribian. Eta badute maila. Gero haiek erabaki zuten maila ustea 2008an, baina ez jetxi zirelako. Bederatzigarren amaitu, ziklo bat bukatu, diruak, nekeak eta abarrekoak, eta esan zuten, ziklo bukatu, berriro arrobilan egingo dugu Galiziako Ligan, eta gai garenean itzuliko gara, eta itzuli dira, eta duintasunez. Ondo gainera, bigarren itxura dauka, Kabo itxura, oraindik hirugarren estropa dau, baina playoffari iskin egiteko moduko kuadrilea baduela. San Juanek beste segundu bat ere, irabazi dieba, 37 palat erdian. Ontzitxo bateko errentarekin San Juan darrak Ormazabalen agindutara. Lehenbiziko ziabogatik ateratzean, orduan gainera etorri zaizkie, Hor, zerbait gertatu izango da. Haizeak 16 kilometroko abiadura, hasiera baino gehiago bigarren luze honetan. Eta ontzi bateko errentarekin San Juan darrak, baina 6 segundutan dira denak. Oso garrantzitsua maniobra hau, eta jarraian irteera. Ea, nola moldatzen dire. San Juan garbi aurretik. Oso azkar sartuko dira, Haizia galde daukat eta oso azkar sartuko dira balizara. Aurreko txandan, Portugaletek 10 eta 12koa markatu du lan erditan. Kategorikoa. 9 eta 58 San Juanek oso ongi. Kategoriko ziago, orain ondo ateratzen badira. Eta tiran Zierbena parean, gero Kabo, baina Kabok irabazi egin du maniobra honetan zerbait eta oso hurbilda, San Juan garbi aurretik, baina besteen artean ontzierdi bat besterik ez dago. Nik uste dut San Juanek segundo bat, 2 segundo irabazi ditu. Hori markatzen digu GPS-ak, hor pantailan goikaldean duzue ikusentzule, beti datu sorta zuzena. San Juanek 4 segundu Zierbena eta tirani eta Kabo bostera, asko falta da oraindik Jaun Andre, asko. Asmatu egin du, bizi sartu dira eta treniru ez da giratu ere egin gabe. Xiba bezala giratu da, eta gero atera ere ondo atera dira. Eta Ibon, lan erditan, txanda honetako 4 treniruak aurrekoak baino bizkorrago. Txanda honetako azkenak, Kabok 10-0-4, eta lehen aurretik ibilitako Portugaletek 10-12. Hori da, hori... Koska, Portugaleterentzat eta hori kaskarra, eta diferentzia, San Juanek Portugaleteri orain 14 segundo, pentsa. Eta egia esateko, eta nire irudipina bakarri da, baina iruditzen zait, haizeak gehiago ez duela egin, eta behar bada behera egin du. Urdinago eguna, ixiago, eta ematen du bizkat behera antzeman daiteke. Barruko balizetako banderak begira nola dauden. Irorita edo lehen zeukaten indarri gabe. Haize kolpe batzuk izaten dira, baina fina gainera, baina horixe da. Galiziako gauza berezi bat eta aipagarria. Eta ontzi bateko errentarekin San Juan, Erne orain Zierbena bigarren tokian kokatu da. Zierbenak ematen du negu honetan eta udaberrian lan handia egin duela, fizikoki ongi daudela, indartsu sentitzen direla Ibon. Eta Zierbena aipatu dugu, bi estropadetan, jende oso lehiakorra dauka. Besteak beste nola ez entrenatzailea, hor ikusten dugun, horrankean ikusten dugun gizona,
Juan Zunzunegi, olimpiarerako modalitatean, olimpiadetan eritutakoa, munduko txapelketetan dominak eta lortutakoa, eta hori... Arraunlari harinea, baina ona. Ona mundial horietakoa, arraunlaria, kategoriakoa, eta bueno, honek egin du, kuadrilla osatu egin du, Iker Pascual, Mujika, ekarri ditu, bakarren batzuk, Fragela bera, Jaime Ríos, eta hori antzeman eginda. Nire iruditzen zait Zierbenak aurtengoan arazo gutxi izango dituela mailari eusteko. Badakite gainera orain uztailean egin beharra daukatela. Hau da hilabetea. Hau da hilabetea. Bera begira hau da hilabetea. San Juandarrak ere oso estropada serio egiten ari dira. Posik izango da Paco Prito, garai bateko entenatzaile eta presidente veteranoa. Egun batzu pasatzera eta posik jardun gara berarekin berriketan, kai aldean. Eta gaur konforme izango da, mutilenan ikusita. Eta oraindik harrigarria, Pakok detaile guztien berri nola dakien. Kluan eta treniruaren bueltan inguruko kontu daren berri, badaki ark. 5 segundu, Beste segundo San da. Juan ari da bai, ari da lan ederra egiten, eta referentzia markatuko du, atzetik etorriko diren nentzat, baina modu harrigarrian ari dira zabaltzen tartea gainera, txanda honetako azkena, Kabo, Portugalete eta Astillero, baina 17-18 segundu bizkorrago estropada puntu hontan. Gaztainazpi jauna. Bai. Bikain ari dira. Hemen bigarren ziagoa di 4 segundu atera dira eta hortxe eusten ari dira. Eta orain aizea kontra daukate eta San Juan 37 pala aterri. San Migueligako treneruen artean, aurten nik uste dut, erritmo aldetik eta arraunketa ere alakoa dutelako, bereak dabiltzala bizien edo bizienetakoak. Eta Kabo eusten. Bai. Oraindik azken tokian, baina lehian sartuta bizirik. Horra San Juanen aurrea, garbi nola da. 300 metro balizara iristeko. Ontzi hori ondo ari da nabigatzen. Ja, balantzari gabe. Bitxi arraunean, hori dute. Arraunketa estiloa berea. Neurriak eta ere Josebak hortarako. Jarriko ditu. Ontzia ondo horekatuta ikusten da bintzen. Estropada egiten ari dira. Poliki tartea zabaltzen. Begira orain bi galiziarrak. Tiran eta Kabo parean. Hor dago, etxekoen arteko beste lehia, beste estropada. Gerra ikeragarria daukate, segundo batean dira, Zierbena Tiran eta Kabo. Eta San Juanen inguruan lehen esan dugu, baina 6 aldaketa egin ditu, eta bigarren egunez, bigarren egun jarraian, errendimendu oso na ematen ari da. Horrek esan nahi du kuadrilla oso orekatua duela, eta aldaketak egiteko eta badu joera, gainera Joseba Fernandezek, eta ez duela beldurrik izango, eta ez du izan behar. Hortxe doaz ba. Lehen arazoak izan dituzte, lehen biziko ziagoatik ateratzen. 15-51 markatu dute Astillerok eta Portuk. Begira, orain kronoan onden. 15-26 San Juan darrentzat. Orain lehen balen atera behar dute hortu San Juan darren. Lehen balen. Zierbenari 3 segundu gehiago hartu dizkiete, esan nahi du pixka bat hurbildu direla. Tiran bostera eta Kabo ere bai bostera. Baten du azken metro horietan jan egin diotela tartetxoa San Juani. Eta Erne orain Zierbena segundu bakarrera kokatu da eta. Lehen ere hori xebera gertatu da. Zierbenarekin denboraldi honetan gertatzen ari da hau eta Zierbenak oso ongi amaitu ditu estropadak eta orain San Juan darren parera ia etorri dira. Eta atzetik Tiran eta Kabo ere 3 eta 4 segundura San Juan darrek ez dakit, ba? Gora bera txoren bat edo hor bukaera hortan edo ez dakit zer gertatu ote den. Baina lehenbiziko txandan ere alakoa gertatu da San Pedrorekin, Ara 5 segundo atzetik gaiatu eta buelta eman eta 2 segundora. Zierbena eta San Juan estropadaren buruan, Zierbenak pranka aurretik hartu du, hori ikusten dugu GPS-ak markatutako datu sortan eta Erne Galiziarrekin. 3 segundura dira, gogorrak dira benetan, ea ikus dezagun San Juan darren maniobra. Begira, orain baliza gotzerako trabestu behar da, Ondo trabestu du. Baliza botatzera joan da. Eta orain, atera hortiz egiten. Iztera hortan nonbait, Zierbenak abiedura gehiago hartu du edo. Eta orain Zierbena estropadaren buruan, segundu bat 2, Erne Tiran ere hortxe da 2 segundura, Kabo 3 laura. Azken txampan erabakiko da seguruenik bigarren txanda hau eta ikusgarria gertatzen ari da.
ipar haizea orain, 11 kilometroko abiadurarekin, eta Zierbena estropada ederra egiten. Harrigarria ez dugu esango, denboraldi honetan atzetik aurrera ari delako. Erne Tiranekin, hau bai izango litzateke harrigarria, Tiranek aurre hartzea. Kabo pixka bat sufritzen, Kaboren arriskua da orain behar bada, barronketa galtzea, ikustea ez nabil gaizki, baina. Kaborena eta San Juanena, Hau une oso zaila izan daiteke San Juanentzat, 15-16 minutuan estropada buruan arituta, hirugarren ziabogan atera 4 segundurekin, eta orain zure buru eguztea besteak badatozela gogorra izaten da eta gero. Zierbena 3 segunduko atzerapenarekin zen maniobran, azken ziabogan, baina orain aurretik, segundutxo bateko errentarekin. Tiran hurbil baita ere, eta oso txanda orekatu espero genuela esan dugu, eta horixe ari da gertatzen, Ibon. Bai. Beste aipagarria, Kabo 8 segundu eta ibili da, atzetik. Begira nola, lau treneruak 4 segunduan datoz. Ea orain esprina. San Juan eusten, Ematen du hor motelaldia edo pasa dutela, eta Zierbenak San Juani segundutxoa eusten, eta zerbait begira, horrepaila sartu da tartean. Kabo pixka bat urrutiago, baina tartea badago, ez du nik aparteko gora berarik ikusten. Bakoitzak bere kaletik amaitu behar du gainera, Ibon. Bai, baina hor nik uste dut San Juan estriborrera bidali duela epaileak nabarmen, Aurretik edo ibilia izango da, bere kaletik kanpora, eta begira hor maniobra garbi ikusten da nola Ormazabalek baborrera jo duen. Hala ere segundu bakarrean dira. Bai, eta Tiran ere bai. 3 traineru dira segundu batean ia. Eta Kabo Laura, Tiran orain segundu batera, orain bira, horrek esan nahi du hortxe dela, hurbil. Orain 19 minutu jo eta gero beste estropa bat azten da. Azken txampa, esprina hemen burua hotz behar da. Eta arraunketan normalen joera izaten da pixkat motxago hartu eta bukaera mantendu. Hala da gehiago jotzeko, arraunketa pixka bat aurrean mostu, sarritzeko, minutuan palada gehiago jotzeko. 260 metro, hortxe sartuko dira. Zierbena eusten. 40 palan, San Juan, San Juan da Tiranen artean lehia. Ederra, zoragarria izango da amaiera hau ere. Ikusgarria Jaun Andreok, 2 segundutan datoz lehen hirurak eta Kabo Laura. Zierbena San Juan estutzen ari da. Tiran ere ala dirudi. Zer den, geure begiekin ikusita esan daiteke San Juan atzetik aurrera datorrela, eta GPS-ak ez du hori baiestatzen. Zierbenarentzat markatzen du Zierbena. Argi. San Juan, Zierbena, ez dakipa, Zierbena irutu zait. Zierbena izan dela, baina bideo finish aztertu behar da. San Juan jarraian, baina argi dago 2 segundu ez direla izan. Ez da gutxia hori gere. Antzen batez, Antzen batez, Horrazko jota toztar diren bat. Hor, 28 eunen hartu dituzte lehenengoz. 20-19-18, San Juan entzat, 20-19-46, behin-beineko datua dira, bideo finisha aztertu behar da, baina 28 eunen bizkorrago, Zierbena eta Tiran, 20-20-68 hartu diote, bat eta 50 marrera, Kabok 20-21, Kabok, aurreko txandan garaile izandako astillerok baino, ia 20 segundu gutxiago datua da. Seguru asko baldintzak ere txanda honetan hobeagoak izan. Hala ematen du. Haize gutxiago izan dutela bigarren txandakoek eta eguraldia kiroak osatzen ari dela. Bueno, epameikoan lanean utziko ditugu lasai, tarte bat iragarkientzat, berehala izango ditugu datu zehatzak, bideo finishak gauzak argitu eta gero, Zierbenarentzat behin-beineko zerrendan denborarik onena, San Juan, Tiran eta Kaboren aurretik, iragarkiak eta gero Orezko txandan, lehenengo kaletik Urdaibai, Orillo bigarrenetik, hirugarrenetik Kaiku, laugarrenetik Hondarribia, gogoratu, hemen Pontevedrako itxasadarrean gaur bueuko bandera dugula jokoan San Miguel Igari dagokion hirugarren jardunaldia. Orain iragarki. Bueno, abisua, labor. Vale. Veinte 19-22.
Adoantxa aldatu dute aurrena. 22 euneneko azkenen. 19-44. San Juan. Tiran, 20. Ez, Eugenio hori galdetu dio. 12 metro luzeago zegoela. Esatezu aurrenengo auskalo. Hobe eskakitu. Bai. Hombre, hori portu. Baina hogain zierbena iugarren gotik. Torriek, eta San Juan aurrenen gotik ari ba. San Juan portukin. Euskalo. Hemen dena da posible. Cuando se está preparando esa remarcación, la última quinta, hay cursos colocados, que se hagan las últimas, las pocas remarcaciones que quedan para considerar que la primera la categoría de vuelta. Vamos a ver la chicana y la foto privada. Agur bero bat berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Eta Jaun Andreok hortxe ari gara ikusten berriz ere, bideo finizaren bidez amaiera benetan estua, bigarren txandan, Zierbena San Juanen aurretik, 22 eunen bideo finizarekin hausnarketa eginda, Zierbenak 20-19-22, San Juanek 20-19-44. Gero tiran, esan bezala, segundu bat eta 50 eta horixe izan da bigarren txandak ekarri diguna, erreferentzia beraz, Zierbenarentzat 20-19 eta Zierbenari buruz datu bat. Gaur, txarrenetik, 5. tokian amaituko duela estropada, eta hori datua da, datu ederra. Azte bukera, borobila, Galipuentzat. Astear da horrezko txanda, Jaun Andreok, atzoko lau honenak lanean, lehen kaletik Bermeotarrak, Urdaibai, atzo bandera irabazi eta gero Sanxenxon, bigarrenetik Orillo, liderra, 4 puntuko errenta dute Orillotarrek, gero Kaiku 3. kaletik eta 4. kaletik Hondarribia. Ea ba genuen gogoa txanda hau jarraitzeko eta ikusgarria gerta daiteke hemen lehia. Epaileak zuzenketak egiten. Gira lau ontziak, Baborrera enfilatuta zeharo. Hor non bai dira, Hor non bai dira. Bainik ez dute bandera txuria jaso. Aizea behera, orain. Bandera txuria gora. 9 kilometroko abiadura aizeak. Uretako epailearen esku irtera, orain. Bandera gorria, bai! Herria. Hortxe da Jaun Andreok, horrezko txanda. 20. segunduaren zain geratuko gara. Hortxe ditugu Jaun Andreok hasierako txampan. Orillo, Branka aurretik sartu nahian. Segundu batera Urdaibai, Hondarribia eta Kaiku. Hor ditugu, 20. segundua pasa zen, 30. Orantxe, eta irtera arazorik gabe, balekoa. Eta ea ze gertatzen demen. Aurkezpenak, aizeari buruzko datua hor bataz bestekoa, 10,1 eta gero 11,9. Etzai hori iruditu, eta estadistika hori da, eta informatikaren aurka joatea, ez da, komenigarri ez daten ibon. Gure inguruan hori ikusi dugu, baina estropaderen mua luzea da. Eta sinistu egin beharko dugu, baina banderak bintzat lehen baino laxoagoa daude. Urdaibai, Jaun Andreok, hemen dugu, eta lau aldaketa, tartean David Alfaia, hemen, Bueun jaiotako arraularia, gaur lanean espaldan ababorretik jarri du Salsamendik. Hori da, Alfaia sartu du, Ojeda kenduta, eta beste aldean, espaldan Luis Angel Salvador sartu, Toni Montenegro kenduta, eta gero, baborrean, hankekoa eta kontrankeko aldatu egin ditu, Aztelarra eta Fernando Rua sartu.
Hori jo estropadaren buruan da, 2 segunduko tartetxoa, Urdaibairi, Hondarribi 3, Kaiku 4, azkar egin du tartea hori jok, eta hemen ere aldaketak, 4 aldaketa bai, Ibon. Hori da, Arkaitz Goni sartu du, eta Unai Etxeberria kendu, Iñaki Elortza kontrankera ekarrita estriborrean, eta bestetik Miguel Angel Millares espalda atera, Endika Alberdi sartzeko. Eta bagorrean, Andoni Peña kontrankera ekarri du, Inigo Mujika kenduta, Alexander Esteban sartu du, Carballo lehorrean utzita, eta bestetik, apozgarren tostan Peñak utzitako tokia, Oierra izpurua, Piraguetza Oia hartu du. Kaiku 5 segunduko atzerapenarekin, segundutxoak galtzen. Jose Luis Korta proba asko egiten gaurko honetan lehen ordutik ibili da, Ibon. 2 entrenamentu egin dituzte gaur. Bat goizeko 9 terdiak inguruan, eta gero 10 eta 4 edo. Atera dira putzutara, bultako eskor bat egin, lehorrera jun, treneroa pixatik utu, kuadrilea aldatu, eta beste entrenamentu motx bat egin dute. Eta azkenean beste treneru bat atera du. Eta tartean Fede Steindal dugu, eta Salbaino gaurko honetan kanpoan utzi du. Hori da, 4 aldaketa egin ditu, Kortak Salbaino kanpoan utzi, Carlos Palazuelo sartu du aurrekalari, Oskar Gomez espaldara ekarrita, bestetik espalda estriborrean Txisko sartu du, Pascual, eta esan dezagun mutil garrantzitsuak edo nire ustez titularrak izango direnak, Gentza, Angel Mari Rodríguez, Adrián González eta Leandro Salbaino kanpoan utzi ditu. Hemen Hondarribian ere Orbainan Osek aldaketak egin ditu, eta ipagarria gaur Osertza aldai, hankekoa, estriborreko hankekoa kanpoan utzi duela, eta gazte batentzat aukera Sagarza zurentzat. Hori da, atzo Peñategiazuk, debuta egin zuen San Migueligan, gaur Inigo Sagartzatzuk, Osertza aldaien toz hartu du, eta ordoa estriborrankean. Bestetik estriborrean Jon Lizarralde sartu da, Inigo Jauregi aterata, eta baborrean 2 aldaketa. Ekaitzaznar barrura 4. toztan, eta Anerretxar veteranoa, beti bezala hortxe espaldan doa. Hori eusten, 3 segunduko tartea Bermeotarrei, Hondarribi 4, Kaiku 7, eta txanden arteko konparaketa eginda, txanda honetako motelena Kaiku, San Juan baino segundu pare bat bizkorrago. Beraz, horrezko txandakoak, nolabait haien maila erakusten. Hori normaltzat ere jo beharko genuke, eta atzo zan genuen estorpada bukaeran, eta aurten badirudi, beste urtetan baino, putzu handiagoa dagoela, zulo handiagoa dagoela, handiak eta 2. txandakoen artean. Uztailean azken urteetan normala izan den, horrezko txandan azkena geratzen zena, 8., 9., 10. lekura joatea. Aurten, ez dirudi, alakoa gertatuko denik, edo aldea bintzat handiagoa ikusten da. Eta hemen, niretzat albistea da, hori jo buruan indartxu, baina Kaiku luze bakar batean 8-9 segundu galduta, orain artean hori lehen 2 luzeetan etzaio gertatu demoraldi honetan Kaikuri. Orain artean ez, 2 estropa oso onak egin ditu, Kaikuk bai Bartzelonan eta atzo ere bai, zalantza zeuden Kaikuren inguruan, eta Euskalo, nik uste dut Korta ezagututa gaur trenerua hankaz gora edo jarri duela, mutilazko kanpoan utzi ditu, eta hori antzematen ari da. San Juanek 5-0 markatu du, hori jok 4:13, 12 segundu bizkorrago. 3 segundura Urdaibai, Hondarribi 4 eta Kaiku 8, garbi ikusten da Kaiku urrutixeago dela, ordoaz Zurinagaren agindutara. Eta orain, Hondarribik aurre hartu dio Bermeori. Justu maniobra irtera hortan, hori jo aurretik Hondarribi 4, Urdaibai 5, eta maniobra irtera hori oso garrantzitsua izaten da, eta gaurko honetan Urdaibaik dirudienez ez du asmatu. Hori da, hor kontua da lehenbiziko txandan eta 2. kontuan hartu da lehenbiziko kalea eta 4. 4. kaletik irteeran, distantziak asko murrizten dituztela, 4. kaletik doazen ontziak. Estropadaremu berezia dira Galiziakoak, xelebreak, badakigu San Miguel Ligako lehiaketa batzordekoek eta balizak jartzen eta zuzentzen gogoti saiatu direla GPS-ekin dabar, baina hemen beti geratzen da zalantza puntu bat, Ibon, beti zalantza puntu. Nik egia esango dut, Mikel, ni ez naiz fidatzen. Ez naiz fidatzen, atzo arazoekin ikusi genituen, iaz ere Sanxenxon izan ziren gora bera batzuk, eta gaur begira, atzerapenarekin eta bar, eta ikusita, 3 txandetan, zer gertatzen ari diren, muturretik doazen kaleen artean, hemendik susmoarekin joango naiz behintzat. Hori jo,
Orain berriro parean Hondarribi eta Urdaibai. Kaiku 8 segundura eta Kaiku San Juan aurreko txandan txukun ibilitako ontzia baina 11 segundu bizkorrago. Badakizuek gero Zierbenak aurre hartu eta txanda irabazi duela. Eta Zierbena eta Kaikuren arteko tartea orain 7 segundukoa Sestaokoen alde. Eta une honetan haizea bera etorrita 7 kilometro. Hoixe da biadura, ipar haizea une honetan. Eta argi dago Kaikuk gaur atzetik lana egin beharko duela eta haientzat bigarren txandakoen denbora hobetze izango dela helburua, gutxienez gaur 4. tokian bukatzeko. Begira Kaiku ere, 9 segundu atzetik ibili da, eta orain 7-8 segunduan dabil. Horzkiabogak ikusten ari gara, eta horretik Orio geneukan iruditan, Orio 34 pala terdian. Horrelaxe doa lehia hemen, Jaun Andreok. Eta ea nola ditugun ontziak amaieran. Momentuz Orio kontrolpean du, orezko txanda hau. Eta hori jotarrentzat, ederra litzateke, noski, 3 jardunalditan 2 bandera irabaztea eta lidertza sendotzea. Pausu ikaragarria, aurtengo erronka hori, aurtengo helburu hori, liga irabazte hori gauzatu alizateko. Garbi dago, atzo ere banderarik ez, baina bigarren eginda, eta itxura, 2. estropa bakarrik denean, lider sendoaren itxura dauka, aurtengo hori. Horra ipadezagun, 3. tozan ikusten dugun mutila, Alexander Esteban da, buruan zinta hori damakiena, ja beti estriborretik ibili da, eta Igorrek aurten horrera pasatu. Eta hemen, Urdaibai. Lau aldaketa egin ditut Jonek, espaldako mutilak eta Baborreko hankeko eta kontrankekoa. 37 pala eskaxian. 3 segunduan datoz, 3 segunduan datoz, eta horrek esan nahi du... Nik estropada dugu, ez da gor zalantzarik. Momentu hontan lehiatik kanpo dagoen bakarra Kaiku da. Eta Kaiku zelkapenean gaurko jardunaldian 4. toki hori babesten saiatuko da. Hori da Jose Luis Kortaren kuadrilarentzat gaurko erronka. Orain, Baborra ikusten dugu Urdaibaikoa hanketik duan mutila, Aztelarra, Urdaibain eta ibilitakoa, eta Kaikun ibilitakoa, barkatu, eta begira. Hondarribi eta Orio, 2 segundutan, Urdaibai ere bai, 3 traineroa 2 segundutan, ematen du luze honetan estutzen ari direla. Bermeotarrak eta Hondarribiarrak. Ea maniobra, hementxe ditugu, 140 metro, gutxixiago, hortxe dira. Maniobra azkarra izango da, dagoen eizi apurra alde daukate eta bizi sartuko dira. Kaiku urruti, 10 segundura orain. Hori jo aurretik. Baina oso hurbil Bermeotarrak eta Hondarribiarrak. Lan erditan 9:48 San Juanek egindakoa. Eta 9:47 hori jo. Hondarribi bira, Urdaibai ere bira. Eta Kaiku orain maniobra egiten. Hortxe, Bizkaitarra 10 segunduko atzerapenarekin. Eta irteeran, orain Urdaibai, Hondarribiren aurretik. Hori jo buruan, Urdaibai bira, Hondarribi bira eta Kaikuk beste segundutxo bat galdu du orain, 11 segundura. Uste dut aurreko hirurek, hori jo Hondarribiak eta Urdaibaik, dago bat denbora igualean eman dutela, denbora berean eman dutela. Ea ba orain, ontzi barruko zaldi hoien hona agertzen diren. Ibon, indarra, orain agertu behar. Orain behar da. Orain nekea pilatzen, orain azten da. Enbiziko luzean bigarrengoan, hor nonbait joaten da. Orain hasikoa, minutuz minutu nekea pilatzen. Eta guztiek egin beharra daukate, noski, bakoitza bere tostan da bere lanean. Baina zaldi hori orain eskatu behartzen. Orain eta ziagogatik eta ateratzean, Kaikuk ere badukezka, San Juan eta Zierbena zelkapen hipotetiko horretan gain gainean. Momentuz gaurko jardunaldian 4. postua mantentzen ari dira Kortaren gizonak. Eta Bermeotarrak ere indartsu ikusten da hor patio asko direla eta ontzi hauen artean badagoela. Maila hori jo buruan, Urdaibai bira, Hondarribi 3 eta Kaiku orain segundua galtzen. Aipagarria da hau,
aurreko estropadetan ere esan dugu, Kaikuk lehenengo biluzetan hobeto, gaur hori ere ez, eta gero, hain zuzen, bajualdia edo izan duela. Demoraldi hasiera honetan bintzen. Bai, gaur lehenbizikoan galdu du ikiragarri, Bai. Bederatzi segundoko galera zuen lehenbiziko ziagogan, orain, bueno, hor non baitoaz, kruziero abiadura hartu izango dute, eta hauek ere, aldaketa askorekin, besteak beste, hor estriburren ikusten dugun mutil rubio hori, Adrian, zeratik etorria, Castrotik etorritakoa, nik uste dut guztiak, lau ontzi hauetan, entrenatzaileek gaur aldaketak egin dituzte. Normala, beti izan da ohitura, bai. ez? Galizira etorri kuadrilarekin da gutxienez mutil bakoitzari estropada bat ematea, hori lege zar bat izan da, idatziaz dagoen lege bat, baina betetzen denak gehienetan. Hori da, batez ere orain urte hasieran, kontuan hartu behar dugu, ontzi habe, kuadrilabek, 17, 19 mutilez osatua daudela, eta guztiei lehentxeago, beranduxeago, estropadak eman martxa eskiela, bataldeko batasuna, kohesioa, giro hori mantentzeko. Hori jo, 2-3 segundu Urdaibairi, Hondarribiri 4, Kaiku 15-era, haitzea orain pixkatik jo da, 12 kilometroko abiadura du, iparretik jotzen ari da. Nik uste dut Hondarribia ere, laugarren kale hortatik, hirugarren ziabogara, 4 segunduan sartzen bada, aukerak izango dituela, azken luzean. Bostera da orain Hondarribia. Hori jo eusten. Hori jotara konfiantzaz ditugu, argi dago, demoraldi honetan maila handian, posik izango da Igor Makazaga prestatzailea. 35 palat erdian, eta Igor Makazagak izan aurten edozein mutilek bezala entrenatu duela, baina 3 estropa jokatuta, bueno, berak ez duela estropadari jokatu, eta ez dirudia kaso estropadaren bat edo beste jokatuko du, baina itxura dauka estropada askotan geratuko dela kanpo. Bai, eta fin entrenatzen da bilen bestea, Salsamendi baita ere. Salsamendi ere bai, aurreko batean berarekin hitz egiten, eta, bueno, esaten zuen entrenatzen ari dela, edozein egunetan zar daitekeela, pixka bat, hirugarrena Mikel ere entrenatzen badabil, eta bar, azkeneko 2 urteetan pixkanak hautsi du, eta badakit, Orbañanosek entrenatzen eta jarraitzen duela. Niri oso exigentea iruditzen zaite entrenatzaile batentzat, esate bateko Josebak egiten duena. Entrenatu eta estropada guztia jokatu eta oso indar handia behar da eta oso zentratuta egon eta burutik eta asko gaztatzen du horrek. Gaizperro bera, Zunzunegi ere bai. Ego intxauspere bai, San Pedro. Bueno, hori jo, 2 segundu Urdaibairi. Abiadura berean doaz bi ontzi horiek. Ara, begira ze abisua jarri dute hemen epailaren ontzia itxuraz ondatu eginda eta hortxe estropada eremuaren erdikaldean geratu dela. Ea ba, enbarazurik ez egiteko artea egiten duten. Hondarribi 5-era, Urdaibai hurbil. Orio, Urdaibai, 2 segundutan dira. Argi, Hondarribia 5-era da, nik uste dut, ea ziaboga eman eta minutu batera non dagoen Hondarribia. Elaxe jakingo dugu. San Juanen denbora horre 15 eta 26koa izan da. Eta oraindik Kaiku, bigarren txandakoak baino bizkorrago. Dena kanporaka galdu Kaiku. 15 eta 26 San Juanek. Handa hori jo 15-0-3. Urdaibai ontzi bate atzerago. Zuzendu du Bermeotarren ontzia patroiak, Hondarribi ere bai, horreri damunarriz, eta hemen dator Kaiku. Oraintxe Kaiku. Beraz, 15-0-3 hori jok, 15-0-6 Urdaibaik, 15-0-8 Hondarribiak, 15-21 Kaiku, San Juane baino 5 bizkorrago, eta maniobra ostean Oriok Urdaibairi 4, Hondarribi 4-5-era da baita ere. Beste segundu bat jandio, Oriok Urdaibai. Tartea da, Ziabogan, bai. Tartea da. Errenta ona, azkeneko luzeari egiteko. Begira, tarte oso ona, hori joren. Horrek nik uste dut Oriok orain eutxi ingo diola ritmoari, ea orain zetreneruk jotzen duen lehen bizi. Lehen txago, beranduxeago, erritmoz, igo egingo dute. Ea nork bakoitzak, ze estrategia edo zer erabaki hartzen duten patroiek, eta entrenatzaileek pingan hilo bitartez. Zabaltzen ari da tartea, 4-5 hor dago, baina Orio sendo bat ikusten ari gara gaur ere, Kaiku 19-ra, baina Kaiku zierbena baino 6-7 segundu bizkorrago. Eta
epaila banderak astintzen, Ibon. Bai, estriborrera bidali du norbait, itxura guztien arabera, ba hor segurazki Urdaibai botako zuen. Pentsatzen du nik, Tartea egina izango du hor. Ea ba. Jar dezala ba, pakea eta errespetoa. Lehen kaletik, hori jo, Orain ikusten du begira. bigarrenetik. Estriborrera. Eta tarteak garbia da, 4 segundu. Eta Hondarribia orain zeira pixka bat sufritzen. Ematen du hemen lehen bikale hauetan dagoela lehia, baina hori joren errenta nabarmena, traineru bat hori jotarren aldu. 37 paladan Orio eta 38 pala terdian Urdaibai. Eta Kaiku zierbena baino post bizkorrago. Kaikuk laugarren postua du orain helburua. Eta hori jok alderantziz bigarren bandera eta lidertza sendotzea. Kontuan izan behar da gainera, sailkapen nagusiari begira, Urdaibek duen zigorra tarteko, Urdaibai ez dela aurkaria. Momentu honetan 0 azpitik ken 72rekin da Urdaibai, eta hori jorentzat Urdaibai bigarren izatea mesedegarri. Tartea handiagoa baita bestekiko. Urdaibai eta Orio bata bestearen nahiko gainean ikusten dira, eta hor askotan entrenatzaileek patroiek erabakiten dute esate baterako orain Urdaibai. Orioren gainera joan, pixka bat bere kalera, mutilak eta lehian sartzeko, eta ea bestea aurkari aurretik doazena, atzetik doana motibatzeko, eta ea aurretik doanak traineru aldamen elkarren ondoan ikusta ea urduri jarri, eta hori da, arraunketa esateratzen duen edo. Baina, Ibon, esan dugu emanaldiaren hasieran bagenuela gogoa gaurko txanda hau ikusteko, denak hemen elkarrekin favorito nagusiak, ikusten ari garena aztertzeko garaia etorriko da, baina argi dago ez dagoela ontzi bat garbi nagusi 10-12 segunduko bentajarekin irabazteko moduan. Ikusten ari gara hemen Orio aurretik dela bai, baina 5 segundutan dira Orio, Urdaibai eta Hondarribia. Kaiku dabil, espero genuen mailatik behera, txanda honetan. Gaur bai, baina bueno, trenerua respeto guztiarekin hankaz gora jarrita, ezta? Orio, Urdaibai eta Hondarribia. Orio, Urdaibai eta Hondarribia 5 segunduan gaurko giroarekin. Halako giro hori izate baterako itxaso handiarekin eta olatu erdi bada. Olatu bati jotzea edo ez jotzea. Traineru bat, hori joke Urdaibairi, Hondarribiri 2. Hondarribia ez da erori, Kaiku eta Zierbenaren artean 6 segundu. Kortaren mutilen alde. Hondarribia ez da erori, baina ezin errekuperatu, bere estropada egiten ari da handik, eta ematen du 3. izango dela gaur, eta hori jo ontzi bateko errentarekin, ea bukaeran orain, ematen du irudiak ikusita zer den perspektiba, hor ari dela gogotik Urdaibai, baina lehen ere gertatu zaigu hori, Zierbena eta San Juanekin, eta ea orain. Urdaibai erritmoz, sarriago, 43 paladan. Ez dutzen denak hemen. Orio tarren branka aurretik, Orio, ontzi bateko errenta dagoela adierazten du GPS-ak, eta hor nunbait. Oriorentzat, bueuko bandera, bai Orio! Lider sendoa dugu Makazagaren kuadrilla. 19 eta 51. Oso estropada polita ikusi dugu, Urdaibai 2 segundura eta Hondarribi 5. Estropada ederra izan da hemen gaur ikusi duguna, eta gozatu ederra hartu dugu. Kaiku ere bai orantxe helmugan, eta Kaiku azkenean Zierbena baino 5 segundu bizkorragoa izan da. Oriok Urdaibairi 2, Hondarribiri 5, Kaikuri 23, 5. Zierbena 28, 6. San Juan, gero Tiran, Cabo Astillero, Portugalete, San Pedro eta Pedreña, eta argi dago sailkapen nagusiari begira, lehen 3 estropada hauetan goiko tropeletik erabate aldenduta, Portugalete geratu dela. Kuadrilla handia bai, baina arazoak eta urruti, eta ikusi egin behar da orain Zierbenakoen posa. Elkarri zorionak ematen ari dira ontzi baruan, eta Karpintero besoak altxatzen, esanaz, josu, zer egin dugu. Eta non gaude sailkapenean? Hau da, Orio lidertzan 35ekin, Hondarribia 2. 28ekin, 7 puntu, koska handia. Kaiku 28ekin baita ere. Tiran 4. 22ekin, San Juanek 19, Zierbena 6. da,
18rekin. Diferentzi benetan aipagarria da. Kabo gero 7garren, 8garren Astillero. Astillero eta Portugalete 12 punturekin dira. San Pedrok 9, Pedreñak 2 eta Urdeibaik 0 azpitik ken 61. Honek zer esan nahi du? Honek esan nahi du Oriok pausu ikaragarria eman duela lehen bi asteburu hauetan, estreinekoz 12garren edizio honetan San Miguel Liga irabazi ahal izateko, tarte ederra duela, altxor ikaragarria duela Makazaga. Ikaragarria, bigarrenari 7, hirugarrena kaiku da baita ere, 7 puntura. Aurkari zuzenak 7 puntura. Hemen zelkapena pantailetan. Tarte handia dira. Batetik zuloak 3 estropada, alegia 3 estropadetan 7 puntuko zuloa zabaltzeko gai izan den taldeak dena alde du, eta hori gaur ere aurretik, estropada guztua baino aurretik lortu dute branka sartzea, eta urtea ezin hobeto hasi dute. Mutildanak banderarekin, giro paregabea, eta oriotarrentzat aurrikuspen onenak betetzen ari dira. Hor da berehala joango dira bandera hartzera, eta ea epaimaitik zelkapenak eta emateko moduan diren. Oriotarren posa handia da, eta Zierbena hurbiltzen ari da arduradunen ontzira. Horrek esan nahi du patroirik onenari eskainitako saria Karpinterorentzat izango dela, eta bera lidertzan kokatua izango dela. Hoixe da motibo bakarra hor ikusteko Zierbena eta Karpinterorentzat albiste ikaragarria da. Une polita bizitzen ari da, Karpintero. Bizitza osoa eman du, azpiko kategorietan, ikusten ez den lan hori egiten, eta begira, San Miguel Ligara igo, eta Zierbena 6garren itxura oso eman da, eta bera, patroien zailkapen horretan buru. Eta horri duetan beste patroia, begirakoitz banan-banan, bere mutileak zorion. Hori horren inguruan esan, Miguel, azkenean erabakigarria izan da, lehenbiziko luzean zabaldu duen koska, Bai. 3 segundu Urdaibari, 4 Hondarribiari, eta gero, ordu laurdenean, gainerako 3 luzeetan, hori izan dute abia hori babestu egin dute, hori babestu, eta asko balio izan du horre. Hori poza Vicente Karpinterorena. Herreriaz ere ez da zer izango? Herreriaz presidentea. Ez, hitz egin dugu berarekin estropada horretik, eta oso posi konfiantza handiarekin gizona. Entrenatzaile baten aldeko apustu egin zuten, mutil batzuk fitxatu, bat teletan pikain aritu dira, treneriletan Espainiko txapelketan domina lortuta, 2. lekuan, eta 3 jardunaldi pasata, Zierbenan nik uste dut Leicester lortuko duela zelkapenean erosotasuna, beste helburuei begira jartzen utziko diona. Hor da beraz Zierbena, zelkapen nagusian Zierbena 5. Tokitik gertu, 5. San Juan da 19rekin, Zierbena 6. 18rekin, da gero koska, Kabo 14rekin baita, jarraian Astillero 12rekin. Honek esan nahi du, urrengo larun batean Pedreñan jokatuko den banderan, horrezko txandan, Orio, Hondarribia, Kaiku eta Tiran izango direla. Tiranek zenbat gora bera, zenbat aldaketa, eta eutxi egiten diola, hor goian. Hori da, Tiran eta bestea, oso kontuan izan beharrekoa, San Juan, 5. lekuan da Tiran ez du apartean, eta horrek esan nahi du, estropada batean asmatu ezkero eta Tiran erori ezkero, horrezko txandan zartu daitekela. Eta lo hartzen duten entzat beste mesua, non diren igo berriak. Zierbena zelkapen nagusian 6. Kabo 7. Bai. Hauek ondo mentalizatuta etorri dira. Eta handoaz Oriotarrak bandera biltzera, garaipen ikaragarria da gaur hemen lortutakoa, eta lehen 3 jardunalditan 2 garaipen sasoiko ditugu, indartsu, eta une honetan argi esan behar da, favoritoen txartela badutela jadanik aurtengo liga irabazteko, Ibon. Bai, pixka bat, denen ahotan hori osa ebilen, urtea hasi aurretik, denboraldia hasi aurretik, eta hori argi eta garbi betetzen ari da. Aurre denboraldian estropadak irabazi zituen, Hondarribiak ere bai, Legeition aurre hartu zion, Urdeibaik ere bai, eta begira, Oriok aurten kuadrilla egin du,
Orioko zuzendaritzak aurten liga irabazteko apustu egin du. Nik uste dut Oriotar bezala egin duen apustua ona dela, behin gozatea, bueno, gu Orio gaituk, 12 urte eta gero ez diau lortu San Miguel liga irabaztea eta badek ordua hori irabaztekoa. Zer egin behar da? Palmares honen aurren arraun elkarteak liga kuadrilla on bat helburu osatu, bezala eta jarri hori behar egin du. bai. Apustu arriskutsua ere bai. Bueno, gerta daiteke apustu hori egin, ez asmatzea edo urtea gaizki jaztea eta hori Orio bezalako klubetan eta, bueno, gora berak sortzen dira eta esan dezagun, momentuz bete-betean asmatzen ari direla eta orain goza dezatela. Eta Irakoitz ere une oso politia bizitzen, Ederra, bikaina. Lehen Aizper horrekin osatu zuen zikloa, kontxa irabazia eta bar. Iaz, bueno, Igorrek deituta berriz ere atzeko txopan jarri zen. Eta gainera, bueno, trenerua nik uste dut gero eta pixu handiagoa duela. Eta, bueno, goza dezatela. Estropada bat irabazteko, ni media atera naiz, gutxi gora bera bat irabazteko, 10 galdu behar izaten dira, eta orduan, banterak datozenean, gozatu egin behar da, ondo gozatzeko lana hartu. Orantxe, herriko alkateak, Bueuko alkateak, Feliz Junkalek, Orantxe, Jaun Andreok bandera, Irakoitz Etxeberriari, hortxe bandera astintzen, eta hori gogoa Irakoitzena, hori posa, bikaina benetan. Datuak hementxe ditugu, hori jok lehen luzean azkarrena hori jakina genuen, Hondarribi bigarren luzean azkarrena, Portugaletek bigarren luzea oso ona egin du, hirugarrengoan hori jo, eta Urdaibai azkarrena azkenengoa. Beste datu bat. Hori da, pixkata ziren esan duguna, Mikel? Hori jok lehen luzean lortu duen abantaila, hori azkenean, funtsezkoa izan da, zera lortzeko, gaurko bandera hori Bueno, eta lortzeko. berehala, ea elkarrizketa bat egiteko moduan garen Arostegi jaunarekin, ea Galiziako telebistako kiden laguntzarekin, elkarrizketa egiteko moduan garen, hori jotarrekin errematea emateko gaur egun albistegiaren ordua berehala dugu, eta hauxe da gaurko egunak ekarri diguna hori joren garaipena Bueun hemen bandera garrantzitsu eta historikoa gainera, eta lehenengoa delako, hemen gora berak izan dira balitzekin, baina azkenean dena txukun xamar joan da, eta hor da hori jotaren garaipena, eta bandera hor dutela, arraunak gora, eta hauek pospozik lasai egingo dute, bueltako bidaia Euskal Herrira, eta une batetik bestera, hortxe dira, azken kein hori egiteko txapela ere bai eskaintza, eta arkaitzen zatuzte dela. Bueno, ez dakite kamera inguratu den ala ez, baina demora gutxi dugu, eta gutxien espitz Arostegi jaunarekin aurrera, Ibon. Mira, Iñaki Arostegi gure ondoan, Iñaki zorionak, gaur sortzi bezala, bueno, urtea ezin hobeto hasi duzue, bi bandera, lider sendo. Eskerrik asko, egia esan hasiera hoxe eskatzen genuen, hasiera on bat itia, eta hala betetzen egia, ez? Bartzelonan irabazi genuen, atzore usten dut estropa oso nahi genula, batzorte pixka falta izan zegoen taldan arteko aldaketa horiekin, eta gaur ere, bueno, uste kiston estropa izan dela, bai, zetatez aletu egozatuko zutela gaurko estropakin, eta, bueno, azkenen danok tanda berdinen geunden, eta izugarrizko estropa izan da, eta oso posik. Mutil guztiak banderarekin. Hoi da, bai, atzotik gaurrea lau aldaketa egin ditu, Igor Bea gatzen dago indikan estropikin gabe, baina hori da, arraunari guztiak estropadak eginez, eta oso. Urte hasieran apustu forte bat egin zuen Oriok, jendea karrita eta bar, ligaren bila joateko, ezin hobeto ateratzen ari da momentuz, ezta? Bai, apustu ez nago ados zurekin jendea kanpotik ekartzeko horrekin, apustu egin da, lehen urteko lanari jarraipena ematea, egon zian baja batzuk, baja horiek ordezkatu zian beste mutil batzuekin, eta egia zen, gauza danak oso ondo daten. Gaur ere izango aldarrerarik, Iñaki, edo noiz heldu berde zuen, edo jendea horrexen zai egoten da, eta... Bai, harrera hongo da, noski, nire bandera bazizki harrera egin behar dagoela irutzen zait. Ikusiko da noiz iristen gehan, hasiera baten 11 atarritan opentatzen genuen, baina atzeapen hauekin eta bestatzen 12 gutxienez izango diala iristeako. Beste albiste posgarri bat ere bai, uste dut gaur Oriok beste Espainiko txapeldun bat ere baduela eskifian, ezta? Bai, hoxe da, hoian gozategi, aurrezko domina lortu du eskifen, eta egia esan, uste merito handiko lorpena,
aprobetxatu hemen zorionak emateko janei, da bere familia guztiai, eta egia esan egun polita gaur hori jontzat. Zorionak guztioi, oriotar guztioi, eta gozatu momentu hau. Venga, eskerrik asko. Hor da beraz Arostegi jaunaren azalpen sorta. Jaun Andreok agur esateko ordua gain-gainean dugu. Gogoratu, bueun hemen San Migueligako hirugarren jardunaldian aurten Oriok garaipena lortu duela. 2 bandera ditu jadanik Oriok, Euskal Herrira huelta, posik egingo dute. Hurrengo asteburuan Pedreñan eta Donostian izango dira estropadak. Larun batean Marina de Cudello bandera izango da, eta igandean Eusko Label bandera Donostian Kontxako uretan. Eta zelkapen nagusian gogoratu, Oriok 35 puntu dituela, bentaja ikaragarria duela Oriok, eta Hondarribiak 28, Kaikuk ere 28, hauxe da gaurko egunak ekarri diguna, zailkapenaren zuloan bestetik, Pedreña, 2 puntu besterik ez 3 estropadetan, lehenengoan deskalifikatu izan zelako, eta San Pedro ere, 9 puntukin Urdaibai da azkena badakigu, zigorra tarteko, 61 puntu ditu oraindik 0 azpitik, baina argi dago honek emango diola huelta. Minutu erdi, Ibon, azken balorazio egiteko, Oriok erakustaldia eta jaun eta jabe liga hasiera honetan. Lider oso sendoaren itxura dauka, eta bukatzeko esango nuke 3 jardunaldi pasa eta gauzak beste urteetan baino garbiago edo argiago daudela beste urteetan, lausuago egon dira marrak goikoen, erdikoen eta bekoen artean, hori garbiago dago, eta gero bestetik aztegura nahiko gora beratsua izan dela, kaleekin, estropada eremuekin eta bar, San Migueliga gauzak ondo egin dituenean zoriondu dugu, eta nik uste dut hemen Galizian hobetzeko geratzen direla gauzak. Hor da beraz, Orioren garaipena, eskerrik asko, gurekin izan zareten guztioi, eta egun hona pasa. Ondo bizi, jaun Andreo. Bale, oso ondo, gero arte ba, eskerrik asko.